antzeslanak kontatzen duena da, da familia bat, eta familia horretan ba, ustekabea hundi bat egonda, eta amona da izan ez, ba, biloa esango dit, amazazpi urteko mutikoa desagertu eginda. Eta horratzean dagoena da, ba, drogan lapurketa bat egin duela, gainera trapitxatu droga horrekin, badiru droga hori zaldia dela, eta horren ba, bueno, ateratzen gera, anita gu bilok, bilo horren bila. Eta horren ba, bidean, hainbat jende biltzen da gurera, Jon, bere lagun bat, Simon, Monipa, udaltzaina izan dako tipo jatorro bat, baina berak ere asko bizitutakoa, eta hor gabiltza bilak eta horretan, anoski eta tamak ere ikutzen dituzte beraien bisitak, polizia eta bilberei behin da berriz bisitan, eta jo, ez du guztia spoilerak ditzak, eh?